Proiektu handiek talde handiak eskatzen dituzte. Laboralkutzan ondo dakigu helburu garrantzitsuak lortzeko talentua eta pertsona desberdinen ahalegina batu behar direla eta haiekin elkarlanean jarduten ikasi. Banka kooperatibo gisa beste pertsona batzuen esperientziak entzune ditugu eta proiektu zoragarriak aurrera ateratzeko elkarren ondoan lan egiten dakiten beste erakundeena. Enpresaren, kirolaren edo kulturaren munduan bilatuko ditugu. Gustuko ditugun eta hobeto ezagutu nahi ditugun proiektuak eta profesionalak ezagutuko ditugu. Konta diezagutela zer egiten duten eta nola lortzen duten. Egize da telebistan gaurkuek balizo daulat egize da. Orain arte indako danak ez da balizo zatako. Oino gehi urte hau itzen eban, ja. Bai, gaurkuek balizo dago. Gaurkuek balizo dago bizarko, da bizarkuek beti zerotik hasten gara, ezta? Zenekagarri bai zorionez. Asteazkena, arratsaldeko 5:00 EITB-ren egoitzan gaude, Bilbon. Ahoz aho saioan, egunero elkarrizketatzen dituzten gonbidatuentzako gela txikian. Platora sartu baino lehen, hemen egoten dira zai musikoak, idazleak, dantzariak, aktoreak, zine zuzendariak, beraien lanak aurkeztera etortzen diren sortzaileak azken baten. Gure gonbidatuak, programaren lehen partea aurkezten duen kazetari bizkaitarrak, badaki batzuk urduri etortzen direla, eta saiatzen da, programa baino lehen denekin lasai-lasai kafe bat hartzen. Asko ezagunak dira beretzat, irratian eta telebistan egin duen 20 gora urteko bilbidean ezagutu dituenak, lehiaketak, sari banaketak, jaietako programak denetarik egin du tarte horretan, baita zuzeneko saio asko ere, benetako profesionalek egiten duten moduan, egoera konplikatuak errazak balira bezala kudeatuz. Orain, ilaski sarran hori, elkarrezketa pausatuak egitea tokatu zaio, eta pozik dago, ahoz-ahok eskaini dion aukerarekin. Ontxe hasten zaren atzera begiratzuten da inozo, nire hau beti gustatzen zamazten umetarik elkarrezketak irratizen, elkarrezketak telebistan, eta atxinekoarek elkarrezketak pausa hauek zienak, eta ez da danantzat, klaro, ez da publiko danantzat, ni oso konstientzia nahi, baina gustaten datzonari asko eskertzen dau. Eta orduen hor begongo ziren, zein elkarrezketatukot. Arduradun instituzional bat, egize esaten estabilena gauza bateri buruz dato faltsuekaz eta nik kontrastatu behar dut eta bar, hor bai sartu beharko zinela olako ziozetan, edo gure kasuen, nire kasuen, bere lana aurkezten dauen sortzaile bat, bere proiektu kontaten dakoten, miresten duten pertsona bat, oso gradu diferentieti ez, orduen bada ezinbestekuen niretzat, euren erosotasuna bilatzea, eurek gustora egotie, da gero esan behar dabe bai, askotan, borondatezko elkarrizketak diez, eta programa ezberdinetan, maila ezberdinetan, baina hemen askotan jendie dator, bere burueri buruz, edo bere liburu, edo bere disko, edo proiekturi buruz berbetan, ez ere zentruke, eta orduan nik jarri behar dut, nire aldetik. Beti jarri du asko bere aldetik, 1976an Bermion jaiotako langile nekagaitzonek. 21 urterekin, Euskadi Gaztean lanean hasi zenerako tokiko aldizkarietan eta medio txikietan esperientzia bazeukan. Irratia, unibertsitate ikasketekin bateratu zuen hasieran eta telebistarekin gero. Betizu kuskuseroa KTM airean azpimarra eta 8 urtez Euskal Telebistaren saio arrakastatxonetako bat, luze. Era guztietako programak egin ditu, baina bapatekotasuna gustatzen zaio eta zuzeneko saioek eskatzen duten arreta maila. Adi egon behar zara, egon bizara entzuten, egon bizara zentzumen danakaz, egon bizu burue euneko eukibizu, bai egazta, hau momentu da. Da gana zentzazio hori, euneko asko gustatzen da, eta gana ikusten buruk funtzionaten doztela, ze batzutan neure dudek dakotez. Bai ikusten programa zuzeneko baten begi bategaz nau, artezlir begire bestigaz, ordue bestie, erantzune nau ikusten, pinganiletik esan dozti ez dakiz zer, nau ikusten, da dinot, zazpi gauze batera egiteko gai nahi, ze divertigarra. Eskuartan daukadana, jendaskok nahi izango duen gauztu batzuk jarri zen dituelako sarean, soporte moduan diskoa, oraindik kaleratu ez dena, 13 abesti bilduta, orain arte egitzean. Bai, enbudo bat egin ben, eta nik deukeaz berez... Lan asko egiten duen lana asko gustatzen zaiolako. Divertitu hitza sarri aipatzen du Ilaski Serranok lanari buruz ari denean. Sortu, hori ere bai. Zuzeneko saio bat egitea dio sortzea da, zerbait hasi
eta bukatzea, osorik, eta horrek asko dibertitzen du. Sentsazio hori, ez da, bueno, sortu dut, azkenin programa bat zerotik hasten dalako, papel zuri batakot, gaur zer, ez da? Eta zer sortu du hor. Bai, sentsazio hori dibertitzen nauela. Eta zema jentetako aukeri lanien dibertitzeko, ez da? Orduan zaten nahi lana, bai, baina dibertitzen nabil. Aspertzeko denborarik egia esan ez du hartu. Unibertsitatean zegoen kazetaritza egiten irratian hasi zen lanean, eta unibertsitatera itzuli zen irratia utzi zuenean, naiz eta telebistan lanean jarraitu. 2 karrera egin ditu, momentuz. Bigarrena antropologia pasioak bultzatuta, eta lehena kazetaritza ia kasualitatez. Orduan horre ukiot esen zalantza batzupe bai, zein got. Ba, gustatzen daz soziologia, gustatzen daz historia, gustatzen daz antropologia, gustatzen daz kazetaritza, dana gusta, orduan dinozu. Bueno, ba, zer ingot, da irakasle batek, ikastolan, Serranos un radizora, berba bakarrik itxezuta. Txarrerako. Dorduen esaten, babitu zei deuna. Gaur degune pote bat hartzen, arrantzale gunin esaten zatena, Bitu horrein entzute zeitzut. Ez da zaila, 20 urte asko dira telebistan eta berak hasieratik ezagutu zuen arrakasta, baita erdalistunen artean ere, herri zijoan beti show saioari esker besteak beste. Ospea ez du bilatu, baina lanak ekarri dio ezagun izatea eta jakindu hori ere profesionaltasunez eta naturaltasunez eramaten. Argi ukiot lan bide bat dala, ez dala beste zer, nien nahi lasu baino bi eze gaitxik, orduen ni saiatu nahi bai, gauze oso normalak eitzen. Kalera urteten, betiko txosnan pote bat hartuten, betiko herriko raizetara zuten, eta orduen ikusten zaitxuie, orduen ba normala zara paisajien parte zara bai. Barreman hori ez da etorri, jentie komentarioren bat egin, humorez hartu, bueno. Gehienak positiboak izaten dira edo atxeginak? Bai, ni pentsatzen dut hor badauela, bueno, ikusten gaitzune ez dakitz badan euskaldun edalako, ez dakitz zer dan, bai beste respeto bat dau, eta beste aldekotasun bat, bueno, kontrako dik, ez dotelako jaso, ez dinko neuke bez igual, Behar bada ez, naita ere, ezin dugu edozein egoeratan ondo lan egin, eta ez dugu egoera guztietan berdin lan egiten. Euskadi Gaztean edo Mihilu zen izandako lantaldeekin sortea izan zuela uste du Ilaskik, gehien behar dugunean, hasieran, gehien eskertzen duena eman ziotelako, babestuta sentitu zen, eta hori oso importante da beretzat. Bai egize da, bueno, batez de irakaspen bat atara dautela lantaldietatik, eta dala, ze ondo funtzionaten duten nik maitatuan nahienien, eta ze txartuen nahienien maitatua. Torduen, aber ulertzen da, gu irratizen banak egoten ginen, baina familia bat ginen, sasoi horretan 11 pertsona egongo ginen, emisora danan, Euskadi Gaztien esate baterako, eta asko laguntzen ginen, bata bestiri mesediek eitzen, bueno, humorez, ez dakitz familia txiki bazan, ez da? Gerortik telebistara etorritxe, esaten gauzena, bueno, oso babestuz sentitu nahi hasierak urtietako ekipuetan, Miluze famili bat izan da, eta horrek 8 urte hon ginen, 8 denboraldi, eta famili bat izan da. Eta orduen, sentitzen zara oso babestu, oso maitatue. Hori amaitzuta gero, apurtxu bet bai etorri da, errealidadi ez da, jentit inotzune, balantaldez aukeratuek, ezarriak eta bar. Eta, bueno, borreukiote zen esperientzi ez on batzuk, eta konturatzen zara, laguntzen ez dauen baten bat, edo gaiztu edan baten bat, olakuek topatu dut ezelako, klaro, sartzara, eta esaten dut, bueno, eskerrak, orain izan da nau, hasieran izango bazan, afektatuko zuelako segurazki nire profesinuen. Orduan oso babestut egon nahi hasierako urte luzietan, eta orain, beste tresna batzutako zuz, onartzeko geuzek edo distantziak jartzeko edo dana dalako. Itziar, Ituño, aktorea etorri da osa hor, Arratsaldeon Itziar. Arratsaldeon. Euki dugu zurekin hitz egiteko gogue. Bai. Aurretik, egon ginelako harremanetan, eman dituzuelako albisteren bat edo beste, aktore batzuk, ez zuek erabakita be bai. Egia. Eta hitz egin genuen, elkarrizketa bat egin beharko dugu egunen baten honi buruz. Hala ere ez da perreza. Eta egunak pasatzen joan dira, hementxe gauz. Gaur eukiku denporie danari buruz hitz egiteko. Ez da erreza, hitz egitea.
gaur egun. Ez da erreza, ez da erreza. Asko dago jokoan, berbaiten dozunean, segun esaten dozun, beti, da... pertsonaje... Lanera ez goazela lagunak egitera, hobe dela lanean lagunik ez egitea. Jende batek hori pentsatzen du. Ez direla lankideak eta lagunak nahastu behar. Beste batzuk uste dugu, lankide onak izatea, apur bat elkarren lagunak izatea dela, eta lankideak lagun handiak izan daitezkela. Nik dakotezen, orain momentuen dakotezen lagun handizenak, nire bizitzan ezinbestekoenak lanien topatutakoek. Diez, zalantza barik alkar ulertzen garalako eta alkarren erretolika oso ondo ulertzen duelakon profesio berdinen zabiltzenak bata bestigaz eta konpartitu behar dalako. Nik ulertzen dut laguntzeko nahuela, lantalde baten helburue komuna dela. Naiz eta zutani, ez izan lagunek, baina helburue komuna da, niko lan ulertzen dut. Behintzet espastazu lagunduko be, espanozu babestuko be, trabarik ez jarri, gitxienez. Orduen, bai, irudituten da, aztolako esperientziaren bat badakozu, edo, ez da izan inoiz helburue lan hau eitxie, gaztia hauten beste programa batzutan, eta hasten dienen zure itxura neurtzen, edo zure adina, edo laster zarra izango zara telebistarako, eta ez dakiz zer, oso gaztetan entzun da binozu. Kasu eginda oneri, non egongo nintzen. Orduan, zorionez, orain 20 urteko arek, esaten zauen, hau ez da nire gerrie. Nire gerrie da ondo aurkeztie, nire gerrie da gauzek ikasten jutien, nire gerrie da beste bat, ondo pasatzie. Espada hori helburue... Baina entzuten direlako komentarioak egia da. Hombre, entzuten direla, holako komentarizue. Adina, pisua, janskera, orraskera, ahotsaren timbrea, aurpegiarekin egiten diren keinuak, ibiltzeko modua, altuera. Ezaugarri horiek gizonenak edo emakumenak izan daitezke, gorputza denok daukagu. Eta hala ere, adina, pisua, janskera, orraskera aipatu eta zuetako zenbatek imaginatu duzue emakume bat. Emakumeen gorputzak publikoki komentatzeko baimena ematen dio gizarte honek bere buruari, gizonei ez bezala, eta orain zailak diren gauza batzuk zailagoak ziren lehen, duela 20 urte gure gonbidatuaren karrera hasi berri zenean. Batez be, bakarka egin behar da ariketa bat alako. Orain arte, olako sarerik ez duelako euki, zorionez ikusten dut gaur egun sariek osatzen guzela, gana disiplina ezberdinetako emakumiek, eta konpliziek leku danatan dauzela, eta asko zerrezau izan aldala momentu honetan. Emakumientzat, sentitzen duguna konpartitzi bai, ezta, eta laguntzinu eta laguntasune leku askotatik dator. Bai izan da ariketa bat orain arte bakarrik egin zune. Eta egin dugunok ariketa hori, eta oso konstientik izan garanak, zorionez orain izena eta bizena jartzen zagudanari, eta badakigu terminuetan hitz egiten zer zan bizitzen gendune, orduenez, euki behar zu konstientzia hori be bai. Nik ikusten dut, batzuk ez dakoia, eta orduen esaten zu, bakotxa beranagaz, euki behar da, zure buru zaindu bizu, eta irudituten justu edan aldarrikatu behar dela ere mudanatan, eta, bariketa hori eginda, hasieran bakarrik, eta orain ja konparti dute askoz gozu hau edana, asko zobeto. Gaztetan, telebistan lanean aretutako emakume asko oroitzen ditugu, memoria ginezkero, baina gutxi dira lan horretan iraundutenak, gure elkarrezketatuak bezala. Ondarru, Lekeitio, Mutriku, bere kasuan, Bermio, kostaldeko herrietako emakumeen energiak zerikusirik ote du horretan. Bai egize da, gauza kultural bat, ala, eta eziketa dala esaten du nien, dana dala kulturala, eta egize da, zer ikusten zuen, zer erakusten zuien, eta guk ikusi du, gure inguruen emakume indartsuek, emakumeek erabakiz ekartzen dabinak, emakumeek estizenak iziltzen, emakumeek aurrera jarraitzen dabinak, familiz aurrera taraten dabina, guk hori dana ikusi du, eta guretzat hori normala da. Gizonak itsasora bidaltzen dituzten kostaldeko herri arrantzaleetan gizonek agindu dute, baina genero harremanetan emakumeek botere gehiago eskuratu izan dute, indar gehiago ere eduki dute. Emakume hoiei, bere herrikoei, dedikatu zien Ilaski Serranok 2008an irabazitako Hegaluze saria, bertako arrainazokak urteko bermeotarrari ematen diona. Eta gizonak galdetu omen zioten, herriko gizonek sariaren eskaintza egin zuenean. Barrez, kontatzen du anekdota, mitifikaziorik gabe hitz egiten du bere herriari buruz. Ni batzutan sentitu nahi itota herri zen, ezta? Gazti hauten, azten zara nien, geuzek eitzen eta herritxik urteten, eta ikusten zu, denpori ez dala pasaten, ezta? Da bertan gauzela betiko kontueri bueltaka. Dordun eukiat
Olako momentuek be bai egia egin nahi lagun. Ikusten dutelako, bai, badau arrotasun bat, momentu batzutan arrokerizia izan da aldala, ez daztena gustaten ez ebez, bai horrek badakarrolako umore bat, horrek badakarrolako konplizidade bat, horrek badakarrolako txiste etengabe bat, eta umore bat, basko eskartzen dena be bai. Arrotasuna, umorea, dibertitzeko gaitasuna, jakin-mina, sormena, zerk egiten gaituen gu geu ez dakigu, baina nor garen jakitea importantea da. Edonola eta edonon bukatu nahi ez badugu, erabaki batzuk hartzea komeni da. Batzuetan, bat nahikoa izaten da, importantea bada. Ilaski Serranok argi dauka zein izan zen berea. Nik euskal kazetari izateko autue injot, euskeraz nabil lanien. Horrek dakarren danagaz, esan zutena, askoz konplizidade sare handiz hauek lortzen nabil euskerazko kazetari izan da, euskal sortzailekaz, euskarazko agente ezberdinekaz. Azkanin irudituten daztelako ezin naizun atakaten, ezin naizun kritikatzen buru barik. Helburu komunetan gauzelako sartut, ez da? Segurazki, beste hizkuntza batzutan eneukeokingo txip hori bez. Euskal kazetari izatiek eragina dako nire lan egiteko eran. Euskal kazetari izatiek euskal telebista baten eragina dako ze programa egin edo zer proiektatu. Kaka egingo nuke, baina ez euskal telebistan. Programa kaka bat egiten asko divertiten da, hori bai dinotzut. Orduen egingo neukeolako gauzek, bai ez nire hizkuntzen eta nire izaerigaz eta nire telebistan. Orduen, divertitzen nahi, itxauten agaz, divertitzen nahielako, bai irudituten daz, ez dakit, badakule asko maite dut hau, eta gauza orokor baten moduen maite dut, bai ez bakarrik, ez da nire karreria, ez dakizulan esan, enai ni. Eta norbera izan behar dela jakina hori da kontua, inorekin konparatu gabe. Euskara beste hizkuntza batzuk baino txikiagoa dela egia baita, baina txikia dela esatea hori egia da. Ez dut konparatzen, ez dut konparatu inoiz. Beti dalako, ez dakit, neurie da, zeuzara, ez da, zer zara, handize, txikize, ez talderatu behar. Hau da dakotena, hau da nahiena, eta honegaz nuen aurrera. Ez dut euki inoiz hori, konparatzeko behar izana, eta ez dut sentidu inoiz txikitasun hori bez. Eta orduen, dauenagaz, ze gustora. Euskaraz lan egiteak oztopo batzuk berezkoak ditu kazetari batentzat, beste hizkuntza batzuetan ez daudenak. Aukerak ere bai. Bere hiztunen komunitatearentzat inportantea da euskarazko kazetaritza adibidez, eta euskal kulturak prestigio bat dauka. Euskaraz lan egitea beraz, abantaila edo desabantaila? Irudituten daz, eta ez da abantaila desabantaila, esaten nabilenien, niri bai emoten dozte inbidiz Ricardo darin badator Bilbora, bajatuko nintzen neu beharria gara berari elkarrezketa bat eitzen. Dordut dinot, nik ez dakot hori aukeri, ez da? Adibidez, erderazko telebistan badauena. Eske nire tamainu neurie da. Ez da esan dizez txikize, konparaten bazun erdali hizkuntza erraldoiekaz, nire tamainu neurie da, eta dakote nagaz, aurrera nuen urtiek eta 20 urte eta jarraitzen du lanien. Orduen, ez da binongo arazorik. Beste batzuk eskapatzen daztez. Etorriko bazan Harrison Ford bazungo nintzen be, ez daki euskeraz, jazta. Harrison Ford eta Ricardo Darinen galduten dabe kasu honetan. Ricardo Darin bat ez, Sortzea, ikastea, divertitzea, maitasunez inguratuta eta babestuta egotea, erabaki onak hartzea, sorte apur bat izatea. Guzti horiek izan dira bidean lagungarriak, kazetari todoterren honen ibilbidean. Ahaztu zaigu bat, Bermeoko emakumei buruz berak esan duena, umorea. Guk adibidez, behin baino gehiagotan egin dugu barre elkarrezketak iraunduen tartea atseginean. Eta barre gangarrak izan dira, gorputz osoarekin egiten direnak. Beraz, hortxe geratu, danok, geldi.